gertutasuna. Instalakuntza gazten ezagutze genitun. Aurkezpena intzania, jakiteko ze metodologia nola zen, metodologia aldetikan ere bai nahiko ondo. Ulises proiektua, eta gero, bi urtetikan jazten dira inglesarekin, eta printzipio zumea oso kontentu etortze eskola. Hori bereziki. Egokitzapena ere oso irekia izan da oso malua guretzako. Azkenen haurtzaindegitik taldea ezagutzen zuen, haurtzaindegiko ordutegia gutxora bera mantentzen du. Orduan berarentzako ez da aldaketa handia izan. Eta guretzako ere lagungarria izan da. Arriztasun hori.